Kaixo egun hor, Mari Carmen Eraña zara? Bai. Ba, ni Maria Agirrenaz eta goiena nator. Bai, ondo. Zabaldu betutatia, Eskerrik asko. Mari Carmen Eraña eskoitzarraren etxera etorri gara. Bere bizitza pelikula baterako modukoa da. 3 urterekin gerra betean Gironara alde egin behar izan zuen amarekin. Gerra amaitutakoan etxera bueltatu ziren. Gerraostea eta ondorengo urten errepasoa egin dugu munduan asko bidaiatu duen emakume alai honekin. Kontu kontari bikaina da Mari Carmen. Mari Carmen Eraña eta bigarren apellidua be Eraña. Eraña. Nungua zara, eskoitzakua? Bai, eskoitzan jaixotakoa. Ze etxetan? Tokartuen etxien. Hemendik oso gertu dago, ezta? Zure Bai. etxetik oso gertu, tokartuena. Tokartuena. Eta bi apelliduak Erañatuko Eraña. jatzu zuri. Bai, ezta? Bai. Bueno, zuk jaixo zitzen 1933 urtien, Mari Carmen, Bai. eta txikitsua zitzela 3 urtekinero hortxeia gerria hasi zen, Gerri zazanien, bai. eta nora fan zitzen? Gerunara, Bordils. Zeineaz, konta edazu. Amaz fanitzen, da ongitzen 2 urtero, 3 urte. 3 urteaz fanitzen, da 6 urteaz etorri nintzen. Bueno, esan dozu Gironara fan zitziela, baina biajia, azelako biajien zaubien, Bueno, biajia bai, baina akordetanaz elorrixion da ongitzen lehengo. Da gero handi Bilbotik, Bilbon barku baten sartu gitzen. Da 8 egunien ongitzen, en Altamar, Klaus. Da gero handik, ez dakit nora, pangitzen tren bat hartu geben, el tren betit esatetzien, da Geronara doiena. Eta geroan jatxigitzen Bordiltzin, da etxe baten egon gitzen, ez auken euroke familixeik, eta gure ama, gure hauen hartzia, como hija adoptiba. Esan dozu 8 egun egozitziela antxe itxasuen, Bai. ez aurrera, ez atzera, hori gogorra izango zen, Bai. konta usaran izen zen hori itxasoko zera. Ba, klaro, nik orduen 3 urte nauken, baina ni akordetanaz, gentian, txarto. Dandi 8 egunera, kintzan gentia uluka taulan, zepazetan da torren barko bat, bandera zuri bateaz. Da esate hauen kera el Zerbera. Da harek erun ginuen trena hartzen. Gero puertora eta puertotik hartu geben trena eta fangitzen Geronara. Eta zukan barkuen, akorretan zara, zuramakin barkuen, zeran itzen zaubien lo, eta ez dakit... Bai, lo ni akorretan ez lo fitzen ninduen maleta baten gainien. Maletatxo baten gainien Ez itzen zaubien, que barku esan era de guerra. Hauen eurixein bazan guztien goitzen, lo que pasa que denpora hona antxe hauen da... Ez... oso tristi izen zena. Baina nik, klaro, 3 urte nauke, baina akordetan ez horre guzokin. Akorretan zara, barkoko akorretan zera horrekin akorretan zara? Zela barkuen sartu nintzen, zela fangitzen, zela ongitzenan, dorrez da naz akordetanaz. Baina oso gogorra izango zen, esan 8 egun itxasuen jentia ongo zen geixorik, barkuen... Bai, gentia bauen geixorik, ni horre guzokinen ez akordetan. Gero amai entzun da, bai, batzuk ordu nazen, beste batzuk geixorik itxarto. Barku bat, 2 ustero zila, barku bi. Eta gaur egun ikusten duzu nien zuke zenbat, migrante etorten dien barkuen eta... Bai, ni asko akordetan ez eurokin, peni emute uste. Etorte jatzu... Tristia da horan etortia. Zuk bizi zen dozulako hori, ez? Osea, hor geratu jatzu, ez dakit itxasue bilurra daukotzun ordutik edo zer. Nire ubrak bilurra, ni piztina baten itzen, baina ni beti eskinetik. Ezke orduan ikusten ebenik, zerua eta ura. Da, arek niri bildurra mutuzten, niri itxasu etxat guztetan.
orduko zera horregatik igual, ezta? Bai, ni pentsau itzen dute. Eta gero esan duzu, Gironara fanzitzien, han familia baten etxera, ezta? Bai. Eta antxe inzituzun, 3 urte edo, zu eskolara faten Eskolara eta zitzen, dana faten itzen, bai. eta katalan ikasi zauen. Bioko, han katalen, da euskeria estuen jaten. Euskeria astu eta katalan ikasi. Hemen fanitzen nien, erdera zenak itxen, dan katalan bai. Baina samurre ikesten duzu, klaro, umetan samurra ikesten duzu. Eta familixarekin gustora. Familia hori asko, nia oso ondo nitzen, zelako jugetiek eta karte hostien. Asko guruztien oso maju zien matrimonioa. Bueno, hortxe dau Surama, ez dugu esan, hortxe fotografixan, Surama. Bai. Zela zaukun izena Suramak? Trini. Trini izena. Bai. Eta gerriak hau zanien, ama Trini itazu, buelta eskoitzara. Bai, etorri gitzen eskoitzara, bara gerria kauzan en abril, 30 de abril. Dago etorri gitzen el 29, egun bat lehenago. Etorri zitzien. No, 30 de marzo, 1 de abril, día de la victoria es. 30 de marzo, terminó la guerra. Eta eskoitzara llegau eta zelan zagoen eskoitza orduen? Eskoitzan nire mandrien etxien, porque mandria eta etxajuna bizi zien beste baserri baten, kalien. Da lehengo ongitzen, da aitzatzela kartzelan hauen, eron nioen egun baten aitza ikusten kartzelara. Aitzazuk ezautu bez? Hemen ezautzen aitza. Eta eron nioenara, eta hauen oso mutil bat aitzaz, porkamak bielketatzen jana eta bat, andra bat dauken Santanderren, erropia garbegitako, da egun erutetzen janak eta gauzak. Eta hori mutiloi, itxuriak etxekuk ez utzien gazuik etxen, da aitzak emutetzen itxuria zeo zer. Eta bitxaizetan fangitzen nien, ez zausten, te boi hacer un regalo, zausten. Zu aitza ikustera fanzitzen orduen, kartzelara aitza ezauketan ez zauela? Ez. Da gero arekin usten da hau maletatxo. Erregalo bat inutzun, aitzak inutzun erregalo hau, ez? Bai. Eta, hauza da, eskolara fateko maletatxo bat. Maletatxo bat, bai. Eta horreaz maletiaz baten itzen ni eskolara. Eta aitzak orduen kartzelan hauen munotzun, eta zu ze reazin joki zauen, ze aitza ezautu barik, ez da? Ez, ni fanitzen kartzelara eta zausten, hau da zure aitza. Da bueno, lepuen hartu ninduen, dauken ekonomato tenien allí. Dan erosi usten zeo zer da itxaz, honi poziko nitzen. Eta maletatxoa gomunotzen? Da maletatxoa inusten arek mutilak. Ze historia dauko maletatxo honek, ez da? Bai. Bai, hemen daukotzu, eskolara, monjetara fatez izteneko kuadernuak eta, Horrik ez izotara. Matematikak eta problemaz hemen jartzen dau. Ze ondo, ze letra politxa, problemak asko gustatzen nire. Eta soluzion. Matematikak itxen hau zauen, matematikak, ez da? Asko gustatzen nire. Bueno. Eolakuk asko daz. Bueno, nuen gordeizu, Hemen daukotzu gordeta. Bai. Zure etxak kartzela ninjako maletatxo honetan, monjetara fatezitzen. Bai. Mari Carmen, eta gainera, hemen ikusten dugu marrazki bat. Bai, porque nik esan nutzen, zelan bazer xen, ganauek eta oliuek eta denak zela motu nutzen ijaten oliu etxa, are mutilak inusten, guaten jarri txan eta oliuei jaten emuten. Lo que pasa que ya borrauta dago. Bueno, hau ondo gordeko zu, ez da? Maletatxo hau. Bai. Egurrezko maletatxo ondo gordeko zu. De recuerdo daukat. Gordeta. Zue basarrixen, Mari Carmen, alatabe, sekretu handi bat haukotzuen, eta zu txikitatik, sekretu hori ezin zauen esan. Tio eitxik ezaten dozu. Bai. Hori etorzan de bara, Asturiastik. Tio bat. Bai. Eta, klaro, deban, kompromisu, hotel hauken, tia Julik, haren nire amana arrebiak. Eta, klaro, beretzako zan kompromisua. Zue tiori baserrexen gordeta hauen. Da, gero handik etorzan, deban egon zan 8 egunien ero amarren zituen.
Eta gero handik ekarri eguen Baserrira. Damian Baserri zen egon zen, urte bi. Gordeta. Eta bedar hartien euken ninak, kueba batzuk eta hola nina euken. Kamaran hori? Kamaran. Enda, klaro, nire ama larritxuta hauen, porque zateuen, hau gixoketan bara ero, zeitzen du, urte bi asko ziren hola neuteko. Eta orduen etortezan Bilbotik, eta esan zen, bueno, don Pedro, no me acuerdo el nombre ahora, cómo le tenían al tío en el camarote y así, qué harían con él. Y él le dijo, pues mira, era el gobernador de Bilbao. Y dijo, yo, por ejemplo, aquí en Gipuzkoan ezinik ezerrein, baina Bilbon, ez zutzen ezer paseuko. Eta orduen Bilbora fanzan, eta egon zan, baina urte bixen egon zan Gordeta Kamaran. Kamaran, eta baina etorri ziren? Bibidar etorri Guardabileak. Eta txi ikusten, ibilzien behien, eta ez zutzen ezer ikusi txafan ziren. Da bigarren aldiz etortzien nien, esan ziren, bueno, tenemos que ir al desván también. Da itxajuenak esan zen, bueno, si buscan oro a medias, Da tio goixein hauen, da, klaro, entzun hauen da sartu zen gordelekuren. Eta ez zauen arrapau, eskerrak, Ez zauen arrapau hauen. Zuk ikusten zauen, Baserrixen Gordeta hauen tiori ikusten zauen, batzutan Baserrixen edo, ez zauen inoiz ikusi? Nik behin ikusi neben, behin. Klaro, etortezan, ni eskolara baten itzen nien da, etxien ibilko zen. Baina ni etxien manengo nik eneben ikusten. Behin ikusi neben. Behin ikusi zauen. Behin ikusi neben, baina nutzen inori zer esan. Sekretu ondo gorde zauen, sekretu hori ez da? Ondo gorde zauen. Inori bezen, ez ama inori benutzen esan, zelan ikusi neben. Bero bai sustau zen. Urte neuen da, ikusi neben, da sartu zen, da baina nutzen inori ez zer esan. Ez dugu esan Zureitzan izena? Zureitza zer? Jose Eraña. Jose Eraña. Bai. Eta Jose Eraña... Jose Eraña y Trini Eraña. Trinidad Eraña. Eta Zureitza, gerria hasi aurretik, zu jaixo aurretik, Zureitza Ameriketara fanzan. Bai. Hari, tokau jakon, soldauzkan ira... Afrikara? Afrika. Eta orduen gerra nagoen, Arafatia zan, eta orduen de desertor fanzan Ameriketara. Da hanin zituen 12 urte. Ameriketan 12 urte? 12 urten zituen. Eta, cuando Al Capone y así, el año 20 y así hori hauen... Eta zelan inauen bertan, Ameriketan edo? Da gero indultu bat etorzan, da hori indultu... Gure hauen nire ama Ameriketara zandein, baina amak izauen gura hemendik urtetik. Eta indultu bat etorzan, da indultu etorzan nien, etorzan ja. Eta zelan inauenan, edo ze Ameriketan egozan urte horreitan? Han lana en una fábrica grande, no sé de qué decía, en grúas y así. Porque ari alturak eta txako, no importa, hemen kurtzera puntaraino bat ezan, Ni behin beraz fanitzen da susteutak gelditzen nintzen. Eta gauzatxo bat, zu daukotzu Gordeta, Zureitza, Ameriketara, fanzaneko maleta bat, armaixo bat morukua dana. Baul bat. Eta, ara, eruzauen baul hori, eta gero hori beteta ekarri hauen, ze gauza ekarri zituen Zureitzak Ameriketatik orduen? Nik ez dakit hori baul hori, bakitu zelako pixu eduken. Haundixa da, bai. Haundixa da. Claro, orduen barkuen, claro, baina onditxa da horrek pixu edoko, ara da, oso politxa. Porque alde baten dauko kajoiak, da bestaldien dauko roperua, behien zapatak eta eukitzeko, zabaldu ezkero oso politxa da. Bueno, gerriak hau zan, zuek eskoitzan, hasi zitzen zu, monjetara faten, ze daukotzu goguen? Gogorra izen zan, momentu urte horreik gogorrak izen ziren? Ni orduen, akoratanaz, pari emojak aukezen, eskolien euken parien. Kaminu kurtza besteik neuken.
Eta, klaro, banakixen, haitxa etorbi zalata ni, egunero, eskolatik faten itzen nien, etxea faten itzen da, aber haitxa gerturan, akordotan ez horreaz. Zuke ilusin hori, haitxe ikusteko ilusin hori, eta? Bueno, ni akordotan ez etorzan nien, pues el año 40 o 41, así vendría el padre. Bai, ni haitxaz bai, baina kostauin jaten puskatxo bat. Guruen etzan haitxai baina, gurutuz ezan, lehenagokotan, zan un poco extraño. Berakin egon barik? Berakin egon barik. Ez que, ni bakarrik eba amaz bakarrik. Eta? Da, gero, claro, gero deban egoten itzen, deban asko egoten itzen. Porque gu etorgitzen nien bere lehengo egun batzuk deban pasago itxumen. Eta gero haitxakin, ja, nun jarri zitzien bizitzen, zeitzen hauen haitxak, amak? Bueno, ama fatezan debara, porque zelan hotel laukentiak, ara fatezan launketan. Da haitxa sartu zen hemen fabrikan. Da ni ba eskolan. Zu monjetan? Bai. Ondo monjakin? Ba oso ondo. Bai. Bai. Noiz arte ikasten zu, monjetan? Ez que gero hemen monjak eruniz itxuen amendik. Da etorzien beste batzuk. Eta noiz arte egon zitzen zu ikasten eta noiz arte? Ikesten, ez da ini, 17 urtero, 16 urtero. 14 urte, ez da ini zenbat. Ez que gero emute euskuen partikularrak. Bai, Bai, gero partikularrak emute euskuen. Eta ze ikasi zauen eskolan danetik? Danetik, josten be bai. Eta ze guztata jatzen zuri geixen eskolan? Geixen, ba ez dakenik, ba dana. Neskak alde batetik eta mutila bestetik edo zelan zan hori? Bai, neskak alde batetik eta mutila bestaldetik. Ez zitzien asketan, ezetako bez, ezetako bez. Orduan ez gitzen asketan. Eta, zeitzen zauien gero, ez dakizuen gaztaruen? Gero jolas. Jolas? Jolas da etxien, klaro, etxien, bazterri xeukin haitxakunda mandriak eta garauzen, ja. Danetik, ez? Danetik. Bai. Da jolasien, klaro, orduen kotxeipe zauen da kaminu nubiltxegitzen. Jolas batek? Harri-harrika, ero soka saltoka, ero joku danak itxegitxuen. Noiz hasi zitzen zu lanien, Mari Carmen? Ni lanien hasi nintzen 17 urteaz Bergan. Zetan? Bergan, bueno, han ofizinan ibili nintzen. Enpresaren baten edo? Bai, haitxak aukien, fundizeinu eta aukien, triplezeinu eta fundizeinu aukien da honu nintzen lanien. Baina gero eskoitzan... Da, gero eskoitzara etorri nintzen. Nun injozu lana eskoitzan? Tesan injozu lana? Da, hortxe jubilau nintzen urte. Zenbat urte injozu hortezan lana? 37 urte, esterot, bai. Kateien edo nun injozu lana? Kateien. Eta ze moduzko lana? Bueno, da nien, orduen, lehenagokotan kateie feineuen kateien. Eta ze moduzko lana? Ba, ondo, lana inbier, lana inbizan, kateien bakitzu. Eta esan doztazu, bueno, kateien lana eta hori, baina, bueno, gero gaztaruen eta ondo pasetan zagoien bebai, ez da? Guk ondo pasetan gauen. Da lanien bebai, oso ondo erutegitzen danok. Ni laneko lagunakin ja, bueno, nik amistade handitxea dukat. Eta kontau gapora gaztaruen eta zeitzen zagoien, ez dakit, atxabaltara fatesitzien, Mondrauera, eskoitzatik nora itzen zagoien? Igual atxabaltara fatekitzen, futbola ikusi. Buda, abai? Futbola ikusi, han lehenengo piezakin, ja gero eskoitzara etorri, damen azkenengo piezak dantzan egin, ja, zinera. Atzalde luzia orduen? No, luzia eukitxe gaben. Zinia egongo zan bete-betean ja, ez da? Bai. Ze pelikula ikusten zabien zinien zuek? Pelikulak, orduen politxa ziren pelikulak. Baina, titulu guruzu gara. Bueno, baten bat baldin badukotzu buruen, ero zeo zer, bai. Hau, hemen euk. Tituluren baldin badukotzu, bai. Oin mainaz,
astutxe gauzak. Eta mesetara be askotan fango zitzien, ez dakit? Domekero. Domekero. Domekero eta astegunien be, bai. Erroseixu errezetan edo zer? Mesetara. Erroseixu ezetezen atzaldien. Atzaldien erroseixua. Erroseixua, baina mesia gozien. Mesetara guapagoa gantzitxen, mesetara. Eta aldatzean Da, dien? gero, barego jolazien eros, eta danetatik etxe geben. Baina esan duzu, txabaltara, fate zitzien, dantxegura ikusi, eta ambienti egoten zan? Txabalta bai, ambientia. Eta gero eskoitzan be ondo peseta gaben. Bueno, zu lanien jasin gozen, eta Mari Carmen, zuk beste saletasun handi bat badukotzu, eta hori zen da biajetia, mundutik zierri bilizara asko. Nora zoiez. Aspaldi oine bapatien bagoiaz. Bueno, oine 40 urte. Oinakado dio viejiok. Baina asko leku pilo bat fanzara? Bai, leku askotara fanaz. Nik atxabaltan auken lagunak eta arei lagunakin, urtero bakazinuetan urtero txegoen viajen bat. Bueno, baina fanzara? Bueno, Australiara fanzara? Bai. Fanzara Errusiara? Bai. Fanzara Egiptora? Fanzara Kanadara? Toki pila batera? Danoik ez izuz. Baina leku askotara fanzara? Bai, leku askotara, orduen bai. Baina oina paro. Eta badaukotzu batean bat olan goguen, ez dakit, viajeen bat olan goguen daukotzuna? Ni gogun, Australian oso ondo pasau neben. Australian? Bai. Oso ondo pasau neben. Porque, claro, erun ginuen, alde batera eta bestera, claro, bertakuekin, nire primien alabia bizidan, daren lagunaz, da egun urtetek ben, alde batera, bestera, asko ikusi geben. Eta gero bebai egon zara Marruekosen, egon zara. Eta viaje hori asko impresionat datorren zitzen. Marruekos daukat nik oso ondo pasau gebenan. Oso viaje politxe izan zen. Gero amistadiekin gitxuen, eta Europe asko lagundu nimoen. Oso ondo pasau gebenan. Eta daukotzu viaje guztiak gordeta, fotografixak, bideuen hartuta bebai? Orduan ez zuen bideo, fotografixak. Fotografixak fotografixak asko daukat. Orduan ezauen bideo. Bueno, gero atxabaltako batek fitxen ginuen, bat egitzen bere etxera, eta hauken zer bat, eta nik uste geben dena oso ondo. Orden, viajiena be, zure bizitzan importantiak ezen dira viajiak, oso viaje politxak. Además de darto pasete guen. Kanariasen behak horretan eldoko urtean fagitzen, baina 40 urte. Berroi urte gutxiago. Bueno, baina bizi zen dozu. Paseta gabendu marabila. Baina bizi zen dozu, ez da? Aprobetxau dozu denpori, ez da? Bai. Aprobetxau bieda, Zuk zentzazio hori daukotzu? Bizitza aprobetxau inozula? Nik hori ezetan dut aprobetxau. Nik lan asko inot, porque nik gurazuekin 12 urte bizen egon zen gehixorik, oien. Eta gero ama hil zen, da gelditzu ziren tio eta aitxa neuez. Da ez, nik lan asko inot. Orden urte horreitan familixia zaintzen da hon zitzen? Zaintzen bai, puskatxo libre unitzen nien, barduntxekin itzen viajeak itxen. Lagunakin? Bai, oso ondo, paseta gabendu morabila. Oso ondo erotegitzen. Qué años aquellos, más bonitos. Urte politxak? Qué felicidad. Bueno... Urte politxak? Oso politxak, oso ondo. Además, erotegitzen, baina ondo. Eta zure ustez, Mari Carmen, zu etzara eskondu? Ez. Eta horre viajeak itxen eta lagunakin zaukotzun askatasun horretan horre lagunduko hauen? Hori bai. Ja, libre ninguen. Da panikien, Toki bordo batera? Bai. Hori zure pasinua bentsate izen da? Gero, inserso tipe viaje asko intxugo.
Da kutsatipe bai. Kutsatipe oso viaje politxak itxegitxuen. Bueno, zuk Eskoitzan, ez tozu aldatu, Eskoitzan bizi zen zara urte pilo baten, Ni Eskoitzan, beti Eskoitzan. Vale. Hemen moru nindun bez. Eta gaur egun ze eitzen duzu, Mari Carmen? Gaur? Bai, gaur egunerokoen ze eitzen duzu? Ba batzuetan urteten dut, pasio bat emun, taitxi aztien bibidar batenaz. Taitxi eitzen duzu? Bai. Eta ze da hori, taitxi? Ba ejerzizio batzuk nauzuxen dako, Hori da zerbait datorrena, ez dakit, Txinatik edo nondik? De Japon. De Japon, parkatu. De Txina. Bale, eta die mugimendu batzuk eta hori, ez? Bai, eta oso zetarako dauna, gorputza mobiduteko eta holan? Bai, oso ondo du. Eta ja urtiak... Da gero horti bategare, bokadilotxo bajaten, ardutxo bateaz. Lagunak? Bai. Oden, taitxi itzen duzu? Haren lagunak gero bategare, jubilaguenera eta itxen du, gero barriketan, kontuek. Eta ze petxatan duzuzuk, Eskoitzan, badaz, jente nauzi izendako badaz gauzak edo gauza falta die? Ba ez dakien, ni badaz gauzan pentsagat. Zu konforme? Ni konforme nau. Bai. Zelako herrisa dela uste duzu Eskoitza, Eskoitzarrak zelakua die? Eskoitzak emoiko ez dago. Niretzako ez dago. Eta Eskoitzarrak, ze petxetan jatzu, Eskoitzarren buruz esango zauke? Dana ondo. Hainbeste ibili zara kanpuen, ze esaten duzuzuk Eskoitzai buruz? Nik Eskoitzai fintzen dut, en lo alto. Bai, Eskoitzako moiruk ez dagoen. Ez. Además, danak ezauketan hau, Nik kasu dana hitxetzat. Eta... Orden, taitxi aztien bibider esan duzu, lagunakin kafetxua eta zera pintxua bebai, eta holan gustora bizi zara. Ni bai, oso gustora bizinaz. Guruto nien urteten duzu, bestela etxien otenaz. Eta ondo. Eskoitza ez zauke aldatuko, hori ez? Ez. Eta askotan... Ni Eskoitzan sartzen zenien, piztu itzenaz. Eta honek rekuerdu daukoguenaz, edo daukotuzuk rekuerdo pilo bat etxien, zure itxai kartzelan emundako zera bebai, erloku bat bebai, daukotzu gauza asko gordeta. Eta hori zeatik gordeten duzu gauza danak? Bainondako bez, porque atzatik etortienak horri bota ingoro Baina zuretako bai, geraketa zara? Niretzako bai. Daukotzu gauza asko apuntauta, zure viajiak, zure rekuerdo danak, hori zeatik, Mari Carmen? Es que, tú tienes un historial y tienes que escribir. Escribir un buskatxo bat zehozer, baina bueno ez. Jendiak esaten dutzu zure bizitza pelikula bat etxeko morokua dela. Bai. Apur bat bai, ez? Bueno, ez hainbesteraino, Baina apur bat bai. Ke ba. Bueno, bai, historia. De la guerra, gero haitxaz, gero tio Jose Mare, bai. Fandan urtien gainera amusotzuen omenaldi bat, homenaje bat inotzuen, intxortakuak, Donostira fanzitzen, zen moduz, ondo? Oso ondo. Pasau geben oso ondo. Ondo preparauta dana oso ondo hauen. Intxortara, hain zuzen be... Intxortara fateko gogura aukat, bai? Intxortara guruzu fan, mendira guruzu fanara, Elgetako mendi horretara, eta zeatik guruzu fan horra? Ba, ez dakit. Simbolismo horregatik, daukone... Fatia, gogu edukat fateko Jeronara, Bordils. Nik arekin amistade, invita nue bodetara, komuniotara, danetara, klaro, enaz fan. Baina behin lagunakin Jeronan gingo zela, pasauetzen, da ezan utzen, Bordils, ezan utzen, gelditzu momentu baten. Sartu inbigarean ben Bordils, ez gauken denbora asko. Da, fanitzen etxera, topau nuen etxea. Eta? Fanitzen etxera, eta sukaldi eta guen igual hauen. Benetan? Bai. Porque gero honek, matrimonio honek hartu guen hija adoptiba, beste bat. Eta josauen atia, norbait bauen, han? Da nik arekin eskribiruta, además telefonotik eta asko berbaitzen du. Amistade handixa edukat eurokin. Da, baukago gogua fateko, ez da inoiz fango nazen, baina baukago gogua fateko. Orduen fanbizu, Gironara fanbizu eta intxortara be bai. Bai. Baina Bordiltzera gehiago gurot. Ze rekuerdo, ez da? Rekuerdoa,
Ni eskola baten itzen nien, da dana. Da topa huine benik etxia, Eta sartu zitzen? Zan txalet bazan, inbarrixa zan orduen. Aldatuta hauen orduen. Bai. Eta sartu zitzen nien zer? Bai, luze nion usten. Ez momentu bat, 10 minutu ineben, porque ez gekoen denboraik. Zartu urten ingeben. Bai. Orden, intxortara fanbizu, Gironara fanbizu berriro, Ara bai, ara fateko gogaukat. Eta ifango nazen, baina... Baseatik ez, ezta? Ba bai. Preparo enbiar eta in. Aber aurten faten nazen. Zuk, hainbeste bizi zen dozu, olako bizitza eduki dozu, ezta? Ba, pentsau, barkuenan, 8 egun esan dozu itxasuen, gero, Gironan egon zitzen urtiak, aitza berriz ezauketia, ez dakit, gero, eduki dozu gero urte batzuko zonak, ez da? Ze zoriontzu izan zaren zu viajetan, ez da? Bai, bai. Apurat ez esangotzen zuk eskoitzarrai bizitzei buruz, ez dakit? Zein dan zure konsejua? Zure konsejua, el presentek. Aprovecho enbiedala, bizi ondo, enbiedala. A vivir bien, y el presente. Bizi orduen. Y alegría, y alegría. Bizi eta postasunaz. Postasunaz. Eskerrik asko, Mari Carmen. Bai, zuei.